'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on but tonight. I've got nothing on but the radio, and my heart playing the song that you like. Be with me tonight. Egunon, eguerdion, eta inoiz baino gehiago, Gabon ikusentzule guztioi zer moduz zaudeten. Ongi torriak Flop Kultura in the dark. Flop Kultura in Flop the Kultura afternoon. de tarde. Flop Kultura de tarde. Flop Kultura in the shadows. Gaur arratsaldez grabatzen ari gara geure ordutegi oso aztoratuek aukera hau baino ez baiti gute utzi. Eta nire energia maila inoiz baino baxuagoa. Ez da egia, Daniel. Hartu dituzu 3 kafe gaur? Wow! Super pozik nago hemen egotearekin, maite dut irratia, maite dut nire bizimodua, maite dut nire maitale eta bikotea. Eta generalean oso ondo pasatuko dugu gaurko. Bai. Gaurkoan gonbidatu super berezi bat dugu, baina gonbidatuarekin hasi baino Ezin lehen... izan berezia gonbidatu guztiak. Zeba ez. Porque beti dia berezia. Ez du gauza bat egin, Zein. prestakuntza lan bat, igual bitartean egiten dugu, dela bere rotuloa idatzi behar da. Bere izenarekin eta hori dena, klaro. Orduan bitartean gure teknikariak hori egingo du gure gonbidatuarekin. Eta nik itzen dut, lasai zeba dugu aktualitate desiente Utzi plano komentatzeko. fijoa, bai. Orduan, hasiko nahi da? Hombre, claro. Vale. Berri honak. No, de broma. Los Javis bikote homosexual ezagunak beren erlazioa bukatu du zagizu maturteta gero. 15 urte ondoren. Wow. A ver, norbait interesaizkio Los Javis? Berez, suda, en plan... Importa non dago? zaigu bukatu dutenik edo ez? Ez. Bai. Baina ni flipatzen ari naiz, ze Aha. niretzat izan da lehenengo aldia non prentsa arrosak ez lehenengo aldia igual, baina como oso evidente izan da nola prentsa arrosak wokeismoarekin eta zeta belonaldiarekin talka egin du bapatean, no? Guokismoarekin. Bai. Vale. Ze Los Javisek aportu dute beren erlazioa, Bai. eta orduan galdetu diote, baina munduko pertsona guztiei, Bai. baina rollo, alfombra goretik pasen zen arratoi batire galdu Bai. zioten, en plan, ea zer iritzi zuen, eta mundu guztian, en plan, me la pela. Clap if you care. Literal mundu guztian, en plan, jendea, en plan, eski igual zait, bukatu duten, ez duten bukatu zoriontsu dira, pues aurrera, no? Dena perfecto. Ez que badakizu zer gertatu da ni zinefiloa naizela. Eta atzu ikusi nuen Txuekatan pelikula. Pelikuloia, gomendagarria. Oso gogoan daukat, ze egiten da erretratu oso fidedigno bat, gainera nioin naizela 2010-2000 appreciator, porque naiz epsaren zulea, eta naiz oso inteligentia, baina ez gare oso hartu behar. Egiten da oso erretratu fidedigno bat, de ze mentalidade zegoen kotilleoaren gana milenio hasieran. Ze programak izan ziren, programa de cotilleo, eta zen, en plan, torito, edo, nola ditzen da, Victor Sandoval, edo, badakitu ze guztien jaten mordo bat, dobladore honeik, adibidez, cazamariposas edo dela, en plan, Cepeda nos enseña su nueva pinta después de la ruptura. Badakitu dakatela, como, ahots frigitu hau, egiten dituta, orduan, ze iritziak azu, Javier Ambrosiren etxea salgai dagoela. Eta horrek ja ez du funtzionatzen, ze jendiak ez du nahi kantzelatua izan, gehiabestu. Pero ya ez kantzelatua. No, badakitu ez zer ez duten nahi, ikutu, donde duele, ze escena horretako aro guztietatik pasatzeko egon behar sare en el lado bueno de la historia, es decir, en el lado bueno de los Javis. Orduan nik uste dut jendea ez dela komprometitu nahi. Niretzat ez da hainbeste horia, Vale. Niretzat lehen, zu, bardimazien una ju, eta galdetzen zizuten Una alfombra... ju, plagiada. Adibidez. Bai. Eta alfombra gorri batean galdetzen zizuten zerbaiten inguruan. Izen zure momentua distiratzeko. Bazen eukantzoi como momentutxo bat Vale, hori super alto zegoen, bai. markatu. Errelevantzia bat izateko, ez? Eta batean hitz egiten zenuen, eta incluso busti zintezken pixka bat, eta esan, no, porque no sé qué, porque no sé cuántos, eta jo que sé. Eta hor zerbait lortu gaur egun, ez duzu deus lortzen. Literal. Deus literal. Literal. Deus. Ze mundu osoak, badakizu da, mundu osoa da bila bere iritzia ematen momentu erotan. Hau alto egon behar da. Bai. Mundu oso dabil bere iritzia ematen momentu erotan sare sozialetan, eta orduan iritzian oinarrituta dagoen edabide bat sustentatzea da praktikamente imposiblea. Porque jendiak ez dizu nahi esan zure programan Cazamariposas ze iritzi daukon de los Javis, nahi du esan bere kanalean, bere TikTokean. Claro. Egiteko bideo bat de lo que yo pienso de los Javis nazela super importante. Eta gero jendeak badaki beren sarea kontrolatzen dituela, telebizan ez duzu kontrolatzen. Hori xebera, nik Orduan. editatu nahik, si digo que la Ambrosi tal...
Eta hori, hau Sin izan da gure más. lehenengo Honena izan da, gaia. iritzi etorri direnean Javi Calvo eta Genesi Mexikotik. Bai, recién folladas. Eta galdetu diet en plan, eta esan digute gitarrika La Fuenterekin zaudela. Ai, hobe. Eta Genesi, ¿qué guitarrika ni qué flauta travesera? Dago nirekin. Si se ha hecho un comunicado, que no caiga en vano. Ba, begira. Hori da Paquita Salas. Ba, oso ongi iruditzen zait. Oso bertigarria. Baina hori guazen, asteko, hilabeteko, urteko, milenioko berriarekin, mundu guztien, pertsona guztion ahoan dagoen fenomenoari buruz hitz egin dugu. Prest duztu soinua? Hombre, daukadala. Duela 10 minutu, ja. Wicked! Wicked. Bigarren Kontrolatu, atala. Bigarren kontrolatu. atala. Ezin dut kontrolatu, emozioa. Nik ere ez. Bai. Wickeden bigarren pelikula ikusgarri. Estreinatu Esan behar nuen, egin da, ez bai. nuen eskuragarri, baina da ikusgarri. Eskuragarri dago plataforma guzti. Ez daude plataformetan dago, zineman, oraindik. Nere reviewa da, dela zinemaren historian egin den gauzarik onena. Dena da perfecto. Abestiak ezin hobeak dira. Kolorea zoragarria da. Bai. Aktoreak ezin hobeak dira. Historioa. Historia, ja ezagutzen genuen, baina eske da zoragarria. Osea, eske egin duten lana da perfecto. Wow. Perfecto. Les Osea, ha encantado. Ariana Grande da dena, bera da ama, Espiritu Santua bera da dena, Cynthia Erivo da literalmente Jesucristo Superstar da perfecta da dena, dira onenak, mundu guztia dabil oraindik ere rollo, ai zehar galak dauden, eta beren, eta nola defendatzen dira bata bestea, no seke, txika, atera kalera, izan lagunak, no seke, zaindu zeuen lagunak, porque eske jendeak ikusi du, Cynthia Erivo, Ariana defendatzen, ze fan bat joan zen ero bat bezala, bera, besarkatzera, eta jendean plan, erlazio hau ez da normala? Ez da normala nola zaintzen duen? No seke? Baina argaltasunaren inguruan ez daukatzu ditzirik. Ariana Grande ez dago bat ere ongi. Bale, eta Cynthia? Gogoratu dezagun Ariana Granderen kontzertu batean erail zituztela 22 pertsona. Eta horrek zer ikusi dauko argaltzarekin? Tu, pues que bera dago traumatizatuta, bera dauka rollo ataques de pánico eta hola. Bale, eta ezin du jan. Pues yo que sé, Daner, nik Vale, ezakit vale, nola vale. gestionatzen duen bakoitzak beren bizitza. No, noski esatz. Vale, ya está. Egia esan. Pues daga pertsona bat, jo, dela, nahiko fragila behar duena kontaktu fisiko asko, Bai. eta tio, erakusten digutena da benetako laguntasuna zer den. Eta haien arteko... Eta jendeak ez du normaltzatik, osea, jendeak, ze asko, osea, enbede Cynthia Erivo, Bai. baldin bazen Arianaren mutilaguna, jendeak ikusiko luke normal. Ah, no, nik jo, bere laguntasunarena mutilaguna da, ikusten dut zaintzen du, no seke, superongi. dena perfecto. Denez bere lagun Bai, bat, bai. ja dira en plan, bueno, eske boierak dira, eske no seke, tio, ez duzu lagunik, sentitzen dut. Hori Ez azteko. duzu lagunik bizitzan. Baina bigarrengoz, benetako da atera den testimonio hau de gaude harreman demipoli Ez. kurioso batean. Jo, gustatzen zitzaidan mordo bat. Gustatzen zitzaidan mordo bat desiatzen nengoen. Pues nada, opa Porque, diet... de hecho, esan? Wickedren historia da Bai. laguntasunaren garrantzia bizitzen. Nahiko zenuke utzi zeure Wicked pelikularen review formala. No, pues es que da perfecta. Es que ez Vale. dut deus erran. Eta Osea, uste dezu dela laguntasunaren simbologia eramaten duen. Da maitasunak dena mugitzen. Porque bada pelikula bat da como propaganda pizkat, politikoaren no inguruan. sé qué, baina es que Wickeden protagonista da maitasuna. Vale. Nik estrapolatu nuen propaganda politikoaren inguruko pelikula bat dela, eta argi uzten duela bideri, iraultzarako biderik efektiboena historian zehar izan dela violentzia. Eta boge egitea. Eta boge... Madame Morrison bezala. Madame Morrison! Jim Morrisonen... Kirikaka. Ai ama, flip it around, wicked witch. Eta honekin... Ikusi duzu, Madame Morrison, Wicked Witch. Ez deizen Morrison. Morrible. Flick it around, wicked witch. Egingo Madame dugu... Morrible, Wicked Witch. Bai. Eta gero ez da wicked witch. Nik ez nuen ikusi. Ez, Madame Morrible da beste pertsona bat. Michelle Yeoh, burutik sano dago, ez dakit. Badakizu zer ematen zaidan oso polita. Lehenengo Ozeko aztiaren grabaketan, 1900 lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunean, Oh my God. hil zirela milioika pertsona. Ez ziren hil milioika pertsona, baina lesionatu egin zen soroginaren lan egiten zuen pertsonak, ze bere makillajea plomoa zeukan, eta bere efektu espezialek errez zioten aurpegia, eta
ojalatezko gizona bebai makillajean dikit hil egin zan, pulmon de acero, muerte, tal. Eta asko gustatzen zait, orain Wickeden grabazioan egotea estrago mordo bat, bai. Estrago interno. Ez dago inbeste, eta eskerrak inorez da egongo... Jendea da superdramatika, jazta. Inorez da egongo burdinezko... Nola ditzen da, hau, organoa? Bihotza. Burdinezko birika batean. Baino, egon gaitezke begiratzen. Bueno, Eta gure harreman demi polikuriosoa esplotatu esplotatzeko, ekarri dugu gaur gonbidatu zoragarri bat. Bai. Gaurkoan ekarri dugu Euskal Herriko leyenda bat, dantzaren leyenda bat, bera etorri da bere proiektu buruz egitera, eta bera da Jaiot, txalo bero bat. Baitugu txaloak. Wow. Eskerrik asko etortzeagatik. Egunon, Jaiot, zer modu zaude? Kaixo. Jo, The Wicked ikusteko goakin, osea, kriston promo nahin dezute. Sorry, eta ez dut horrein du, osea. Ja, tio, The Wicked ikustea. Bai, Wicked bi, ikusi dezu Wicked bat. Ez dut ikusi dezu Wicked bat. 6 ordutxo dia bestela bixak ikustia jarraian. Aste hauek libre ditut, así pues total. Venga, ba. Bai, nik nahi nuen egin double feature, baina zuek ezen duten nahi ikusi biak batera. Bai? Zuk bai nahi zenuen? Bai, baina hemen zoom bat eginda, Tuli, oso ongi. Gure planoan zoom bat egin dela arraroa, eta gaude... Zumba eginda. Bai, gaude como oso... perfecto. Dantzari bat ekarri dugun enean tulik zumba egitea erabaki du. Karo, bai, hortzegunean zen eta ezin genuen. Bakarik hortzegunean egin zen, baina bueno, igual du, berrituzu 5 ordu, bi pelikulak ikusteko. Bueno, baina ez da merez, osea, ez dakit, promorita gero da, como, venga, The Wicked. Ja. Orduan koreografo bezala denbora libre mordo gara daukatzen. Segun, momentu hontan bai. Osea, ez dut esango ez, bai. Osea, justo orain, bai. No, nik enbidia zildanago. Bai, ez. Beira. Bueno, honekin hasi baino lehen... Bai, egin zure galdera. Lanari buruz. Ezagutzen zuten kultura, Jaiot? Noski baiet. Bai, entzuten duzu. Entzuten dut. Kapitolo guztiak ez. Ze hainbeste gauza... La peor. Denbora dakat, baina hainbeste igual ez. Baina, bai. Eta gain pixkat informatu naiz, porque haik ez dara altura, baina bai. Oso ongi. Gustatzen zait jendea ja etortzen ja, urduri, bai, ez que totalmente. Azken bolada honetan jendea etortzen da, como barrabilekin oso tenso, eta... Zuzerak izu jendeak, ze... Bueno, nik intuizio. Bai, nabariz, bai, osea, da como zuen etxera sartzea bezala ulertzen. Da, nik uste jendea kulturan da gaudela ohituta gehiago Euskal Irratia, tal, bakoitza bere proiektua eta zitza egiten deu. En cambio, hau da, como... Ez da etortzen nino. Baina nik ulertzen dut, hemen ez da emeste, kere, zure proiektua no seke, me dugu ezan daiteke, izan duzu inoiz prolapsorik. Ja, egia da. Bada espazio promozional bat, eta mesedez saldu aldizun motor guztiak, daukagu audientzia zoragarri bat. Erosteko prez, gainera, gure merchandising berria, gure kapelak erosgai daude, salgai daude, erosgai ez. Eta hori, lehenengo galdera. Kiki edo Bouba, Zara? Esan. Kiki zan puntazo horretuna, pues Kiki. Bai? Kiki, full Kiki. Beira. Bai. Azkenekoak esan dute Bouba, Bai, Egonda bastante simetria egia esan. Azkenekoetan esan digute asko Kiki kanpotik, baina gero barruan direla Bouba. Eta hori iruditzen zait bastante erantzun gaitz bat. Ze iruditzen zait como oso Miss Universo, en plan, batzutan ematen dut ez naizela, baina gero, nire barnean bihotzean sentitzen ditut gauza mordo bat, déjame en paz. Zu Kiki, orduan. Kiki. Full Kiki. Osa, leheno galeru izun, nik nahiko nuke Kiki arroxa. Vale. Baino Kiki. Vale. Bai, osea... Kiki arroxa da pixka bat como uzki irudi bat, ez? Wow, balio dit. Bai, oso. Zera perfecto. Eta Kiki zergatik, basara... Bueno, hau ez dakit zure lanbidearekin lotuta dagoen edo ez, baina bada eremu bat non behar da batzutan pixka bat borde izatea. Zabitz jendeari agintzen zer egin. Bai, osea, nik uste zuzentasuna, zorroztasuna, perfekzio bilatzeko... Gerrin, bai. Bai, eta bat, osea, profesionalki batez ere esango nuke naizela Kiki, Gero igual pertsona moduan, igual, pues... Bai, denok ditugu sentimendu. Esango zera pixka bat Rafa Mendez. No, cero. Fuera de mi clase, eres un estorbo para mi vista. Gaina, osea, Kiki naiz, baino, osea... Ez modu, osea, nik uste izan daitekela zuzena, zorrotza, en plan, puntuala izan tal, baina lanean beti roi ona, osea, full roi ona. Gure urrengo demoraldirako galdera, enbede Kiki edo Bouba izan behar da Rafa Mendez o Lola González.
Abeitu. Lola Fontale. Lola González da neska Zuzendaria. guargala Ile mozarekin, mozakin. la de Emparo! Bai, eta Hori González izan da. un paso adelante, bai, ez? Lola. Ez. Fama bailar. Fama san. Fama bailarreko Fama, zuzendaria vale, zen Lola. vale, vale. Horixe Eta bera. irakasle bertako bat zen Rafa Mendes. Vale. Rafa Mendez. Konfundituet, un paso adelante zan Natalia bai, Ile beltzekoa, bai. como superkabaret. Izango da. Ez que bi belaunaldi desberdinak Ja. gara. ¿Qué dices, maricón? Nik ez nuen ikusten ez bat ez bestea. Ah, vale. Nik fama bai, niretzat fama izan zen dena nire bizitzan. Nire amets frustratua da dantzari izatea. Bai. Te lo jurtx. Nik Ba, beti egin dut dantza, bai, beti egin pues, dut hip-hop, commercial, pole dance, euskal dantzak, no seke, dena egin dut, me encanta. Nik ez. Hola, ja. Eta ametsa, osea, nahiko zenuke izan en plan Lady Gagaren dantzaria, adibidez. Eske lehen, osea, txikian nintzenean bai. Zen como, nire ametsatzen dantzeri izatea, baino gero, zen en plan, no, eske, benetan, nire dudana da protagonista. Claro, es que hori Nire dut da, Lady bai. Gaga izan. Ez daukatzu Hori background da, hori da. Osea, dantzari guztia dakagu, pixkat amets frustratori, porque dana dakagu afan de protagonismo bat, baina gero gaude Zaite komplemento bat. totalmente. Hori, Bueno, baina ez du- esploratzeko gogo mordo bat ditut aurko kapitulua. Baina ez du baiztara nahiko Dinamika protagonista. hori, Bueno, nik bai. uste dituanean, bauzu protagonismo bat. Bai, eta gero gure obretan dantza garaikian eta bar, osea, elenkoak txikia dira, eta bai, antzokian badakagula protagonismo bat, baino ez dituzu ventiladorea, esaetzea, sabes? Claro, Oye, inork ez dago duzulako esaten. nahi, bai. Ez Ja, duzulako egia da, nahi, egia da. No, baina inork ez dago esaten, hiru sarrera ditut dantza ikuskizun honetarako. Total, hori da. Eta 100 pertsona juten badiazu ikustea da, como, La bomba. la bomba. Bai, eta 100 horretatik 57 dira dantzaria. Hori da, berta marzi dantzaria, gero zure familia, eta gero pues, lau hortik, lau... Galdu india. Hori da. Claro, es que, a ver, pizkat kontekstu, jendearen. Bai, Zuzara bai. koreografoa, Noiz, bai. dantzaria, artista handiekin lan egin duzu, goritzen dugu, baina bai zure proiektu personal bat, ez? Deitzen dela Osa Mujika. Hori da. Horixe. Konte guztu pixka bat zertan datza proiektu hau, zer egiten duzu edo... Ba, Osa Mujika da, bueno, Xavier Mujikarekin daukadan dantza garaikide konpainia, eta Zu izan da jaiotz osa. hori da, ni naiz jaiotz Osa eta Xavier Mujika, da Xavier Mujika, orduan Osa Mujika. Bai. Xabierrek egiten duna pixkat estetika guztia, jantziak eta eszenografia berak sortzen ditu, eta nik dantza eta mugimendua. Horregatik pixkat bi mundu hoien pues, elkartzea edo. Eta sortzen duguna dantza garaiki da, obrak. Orain adibidez, Lana izeneko obra batekin gabiltza biran, eta Ai, Lana del Rey bezala. Lana del Rey bezala. Eta teknikoaren trabajo bezala. Osea, lana da trabajo. Vale. Vale. Bueno, Imaginatzen duen, bai. Eta horrela, pues bai, dantza garaiki da sortzen dugu. Vale, eta nola dira zuen showak, rollo... Oso, no? Osa, nire galdera da, Izugarri bai, ona. baina esan nahi dut da, como historia bat edo Bai. zerbait, bai, ez? Guk beti. Osa, badago antzerki... dauka Bai, komponente bai, teatral bat. bai. Guk beti dakagun mezu bat, beti dramaturgia asko lantzen dugu. Agian bai dantza garaikidean zerbait abstraktuako badala, ez? Importantena da gorputzak, mugimendua, elenkoaren virtuosismoa, guk asko lantzen dugu historioa. Pues kasu honetan lanari buruz hitz egiten dugu, pues zema gorrotatzen dugu lana, zer dan lan kultura obsesibo hontan, bla, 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 bla. Nagusia hiltzen dugu. Ai, Ba, que me encanta, guai. me encanta. Barkatu nire ignorantzia, baina enbiot galdera bat Bai, jakin lasai. gabe, dela ulertuta daukadan einean dantza garaikideak badauka komponente narratibo bat. Bai. Ze, adibidez, zuk egiten dezunean hip-hopa da, en plan, mira que guai. Hori da. Baina dantza, en plan, garaikideak bai signifikatzen ditu gauzak, así que teatral egiteko Bai. oso medio egokia dirudi. Bai, eta guk batez ere bastante esplizitoa gea, osea, mezuak jorratzeko orduan. Eta gero aparte, pues Badago bai, dialogorik. dialogorik ez. Abestirik. Bai, botzeno, folako Vale, gauzak vale. erabilizan ditugu. Bai, gustatzaigulako mezuak oso garbi azaltzea eta jendeak ulertzea. Ze askotan bai bada, pues jendea jutala dantza garaikidea ikustatzen zer da, osea, ez dut ezer ulertu. Bai. Gustatzaigu jendeak ulertzea, pertsonaiak identifikatzea hori Ja, guzti ez hori. uste hain irekia, ez? Eskotan usten dira Total. gauza, como oso irekiak, en Ez, plan, eta zero. askotan Bai. hain irekia da galtzen da. Bai. ez? Nik uste dut oportunista dela, eta hau da pixka bat nire Total. duelua, baina Buah, jende asko ehuneko egiten du, ehun. no, bueno, artea da interpretazio askekoa, ja, pa que nadie te odie, no te jodas. Bai, eta gaina ematen du, osea, ez nire industrian edo, ez? Geroz eta abstraktuago eta ez ulerkorragoa izan dara, Bai. como, buah... Elevación, bai, konzepto. total. Eta Buah. estetikarekin bai, Hello? geroz eta ilunagoa, tal, da, como, emateu kalitate txek bat. Bai, Ta uga oskurantismo hau, guztiz- bai, ulerte zina total. izatea, ja.
Eta gure bai, pues, gure estetika da oso koloretsua, pues, gustatzaigu guzti hori pixkat ustea. Pixkat, bai, hortik oso horrekin pia konektatze dugu, adibidez, elitismo artistiko horrekin, en plan, aspertzen naiz. Ai, que guai. Qué fuerte. Bai, esken nire pixukideak eta biok hitz egiten dugu mordo bat honen inguruan dela, en plan, egiten badituzu artista gauza suficiente, jendiak ja emango dio zure gauzai esan nahi bat. Badakitu, si eres lo bastante friki, jendiak esango, ai, seguro da bilela zerbait esaten saiatzen. Total. Bai, no, egin behar dira gauzak benetan mezu batekin. Ni nago gauzak argi esateren alde, baina ez bakarrik dantzan edo nalakoan, tio, denan. Bai. Pelikulak ere direnean, en plan, no, eske bukaera irekiaztuk imaginatzeko, amor, eske zut imaginatu nahi. Eske zut imaginatu nahi beste. Bai, eta ez da berdina... Hau, perfecto, listo, bukatu da. Horixe da. Bai. Eta ez da berdina egitea... gauza bat irekia publikoaren pentsaera benetan sustatzeko, porque jendeak pentsatu behar du, edo justo posizionatu behar zaren momentu ez dira. Cada uno en su casa ya. Bai, nerezare bai, super guaia ikustea sortzailearen pertsonalitatea iritzia, zer nahi duen esan, esen plan como... Ja, izatea marka bat benetan. Eta nola sortzen dituzu ideiak? Zikurositate daukat, en plan. Nondik jaiotzen da lana izeneko ideia, mesedez konta iguzu. Ba, gaiak dia... Barkatu. Fan. Ez que gongare soinu frogak egiten eta ditut volumen guztiak deskoa jaren gauta. Baina azkenean oso ondo, Bai. Ba, gaiak oso pertsonala dira, oso bari, lanaren kontua pues, iritsi izan urte batzun ondorioz, eta ondoren geunden supernekatuta pixkat aspertuta industriakin dinamikakin, berriro hasi beharra diru laguntza bat lortzen obra sortzeko, berriro hasi obra, zaila. Eta hasi ginen, nik esaten nun beti korreo seranoa lanera, behar dut zartu 8 irutan atera, arratsaldea libre, aerobikeko klasetara jun, eta pertsona normal bat izan. Total. Eta azkenean hasi ginen horri buruz hitz egiten hainbeste, Xabier eta biok, eta azkenean sortu genuen lana. Eta orduan gure korreos propioa sortu dugu eszenatokian, almazen bat, gure nagusiarekin, gure bakoitza hori lau langile bakoitzak bere pertsonalitatea daka, eta pixkat horrela sortzen dira gure obrak, aurrekoak pixkat maitasunari buruzan, maitasuna romantikoa kuestionatzen genuen, Xabier eta biok urte pila bat goazelako elkarrekin bikote bezala ere, eta horri, hola sortzen dira bai oso pertsonala dira. Bebai zarete bikote artistiko bat. Gera bikote artistikoak. Gu bezala. Total. Zer moz dara mazu, elkarrekin lan egitea. Bai, zenba denbora dara mazute elkar bereziki? Ba, es que flipatu gozute, asko. 14. Como los Javis. Tío, 14. Etxe iguala dakago. Oraindik gurea ez gabe saltze baina. 14 urte bai, fuerte. Ba, badira urtia. Eta elkarrekin lanean ongi? Elkarrekin lanean oso ongi. Bai, gaizki gezurra. Dibortzioaren hartzean. Oso ondo. Bai, egia daudela momentua, bueno, supongo jakin ez, pues obra bat sortzen zaudenean oso buru belarri, pixkat, pues nunda, maitasuna, hilabete batzutan juten da, ez da, ni konparatzet, ez da, katela semea labik, baina mitiko, pues aurdun zaudenean eta umea dator, no seke, de repente, pareja romantikoa pixka desagertzen da. Bai, beste gauza batzuk daude. Hori da, orduan, pixka momentu batzu daude, dala, en plan, compañero de trabajo, baina niretzat, ezkezin detu lertu momentu enten nola izango zen, hori proiektu bat sortzea, konplizitate hori gabe, niretzat da como dena. Bai, baina beste alde batetik behar pentsatzen dut, eta hau da pixka bat hetero-shaming, Dios me perdone, baina zure bikotearekin lana egingo ez bazenu, eta zure bikotea bere kabuz, egongo balitz raiauta lanarekin, bebai da momentua para apartar orduan, kompromesu bat badago, eta ezin zare asarretu ez daukatzulako arreta guztia momentu orotan, eta jendeak egiten du. Baina, horrez sartu behar. Norbaitek ikusi nahi izango balu obra hau, mesedez, konta iguzu, nora joan behar duen, edo zer egin behar duen? Ba, oain deskansito gabonetan, bueno, ja ditugu aurten, estrenatu genuen otxaian, eta ditugu show bastante aurten izan da potentea, eta momentuz, esan dezaket, urtarrian Zumarragan egongo gerala. Zoragarrian? 16an. Eta gehiago datoz, ongo gera Zarautzen, Basaurin, orain ari geha izten, eta Espainian ere batzuk datoz. Iruñan ez gehan inoiz. ¿Qué me dices? Es que son homofoba. Ja. Barkatu. Baina hori egin. No, ya no, baina ez gairitx Iruñara. Hori egin behar dugu zer, bai? Ja. Non egin dezakegu? Guk laurok? No, baina... Osa mugika albina eta bina. Eta guk ikusteko?
Pues ez Rollo, dakit, hija. zue biok publikoa eta Ez bazaituztet konbidatzen katakrakera nire showra por 2 pesetas. Bueno, pentsatuko dugu zerbait, Iruñera ekartzeko. Ja, Iruña pendiente bai. Kamiseta horiek zuenak dira ere. Kamiseta hauek, Ja, pues da gustatzen zait moduaz. lana obran azkenean, bueno, en plan spoiler, baina ja ikusi da pia, lana obran erortzen da azkenean mezu hau, en plan ez dut onena izan nahi. Zeneretzat azkenengo urteetan oso argi eukieten zerbait da, ez detela onena izan nahi, osea, en plan, Total. Bai. aspertzen hau energia horrek aparentatzea denbora guztian, Total. onena izatea, no seke, osea, naiz hau, punto pelota, Total. eta obrak sortzakoan eta denbora guztian oso presente ukitzen duen zerbait da. Gustatzen zait bai, aurrera, go, jazta. Bai. Niri gentzet hori travestismoan ere. Eta konparatzen gaituztenean, Ja, no seke, total. eske, nire lagunak dira eta nire zatik todo perfecto, osea, eske, nik ez dut onena izan nahi. Ez haiek ere, ez du ere, ez no seke, como, tio, bakoitza dabil berea egiten, eta aurrerako lo suyo, eta jazta. Osea, en plan, jartzen dute como albina, kompetitze- jazta, es que... Baina jartzen dute bai. kompetizio batean artista egin plan. Bai. Beti, eta Ea dragartistekin nor beti eta gare bestea, como eta nor Pokemonez, hortzen duen bai. sold out gehiago, total, gutxiago, total, es total. terrible, osea... Alde batetik bai, eta gero gainera uste dut artista bezala, historikoki oso argi dagoela, zeinek izan duen presenteago edo presente gutxiago nortasun kompetitiboa. Osea, adibidez, dago jendea oso audientzia txiki bat izan duela, relativamente, en plan, ez sare Beyoncé, sare PJ Harvey, eta eduki dituzu Beyoncéren entzule eunetatik zuk bat zeneukan, eta tal, baino dialektikoki, artistikoki, kontzeptualki Total. egin dituzu aurrerapen askoz gehiago, eta gero sales como sample en el disco de Tosolia. Ulertzen duzu, osea, Bai. uste dut dauela lan bat dela, eta hau da super snob, barkaidazue hau esateagatik, baina super snob naiz. Dela alde batetik garapen artistikoa eta beste aldetik garapen komertziala. En plan, badau jendia arte gehiago egiten duena eta jendia diru gehiago egiten duena. Eta Edo bi biak vertikaldia. batera, Edo bat ere egiten Edo duen zero. jendea, bebai gaude. Gora mediokridadea ere, Osea, eske Bai. gora gauzak mediokreki egitea eta listo. Pues no eta te sé fuera. decir. Pues tú lehen esan didazu, eske etortzen ere ginela, hitz egiten ere ginen lanari buruz, justo, ez Justo. honegatik, baina Justo. beste gauza bati buruz, eta hitz egiten ere ginen, eta esaten genuen, danak esaten zian, jo, nik bai egin dut lanak gaizki, baina porque Bai. gaizki egin dut Esaten eta zenidan, gaizta. ez dut ulertzen nola jendea dago lanpostuan eta ez daki bera lana egiten danik ni izan naiz jende hori. Total. Lo que pasa que, claro, lan hori ez zitzaidan importa. Orduan, zerbait importa balitza izun, pues ez dakit begiratu beharko zenuke ez. Baina zure lanak ez importatzea guztizko zilegitasuna dauka. Eta korreosen egiten badezu Total. lana, pues igual ez daukazu bihotzean Hori. pasio gar bat por el reparto de correo. Total. Eta zenbat ordaintzen dizute? Horan arabera lan egingo dut. Horre cariño, Total, jendeak total. espero du bi zentimo ordaintzea eta nik egitea hemen malabares. Bai, Pues, ez da kontua, bilatzeko soldata igoera, bilatzeko el empleado del mes, zure argazkitsua hor paretan, bai, Ba, eta nik uste momentuak abaiz, osea, ezin dago egunero, 24, 7, en plan, osea, Total. batzutan zauden ekatuta, pues aurten ez deti ingo nere bizitzako obra, venga, ingo, osea, ez denbora guztian, en plan, bai. chico, descansa. Ta, kanpo, osea, ikuslea bezalare gertatzen zaite, en plan, rollo, Taylor Swift, deskantzatu mesedez, osea, Gero egiteko mierdoi bat. bai, osea, desagertu, bueltatu, osea, ez dakit, en plan, dinamik pixkat, zaitu. Baina ikusten hori ikuspegi artistiko bat izango litzateke, eta justo Taylor Swiften kasuan uste dut Ez ikuspegi dago, dominantia dela ja, komertziala, total. pero con una diferencia abismal. Que oye, pues bere gauzak ditu, Bere gauzak diru ditu. asko adibidez. Bai. Baina, Orduan, karo, hor pues, sartzen da bai. ere, artiston bizitza ze prekarioa den, ez? Da nola, askotan, Batzuena. bai, baina nola erortzen garen askotan, Gehienona. como obsesio Bai, batean, gehienona, no? Non gure artea edo gure dena delakoan bihurtzen da gure bizitza. Bai, bai, bai. Osea, eske Bai. ni askotan pentsatu dut, osea, obsesio bat izan dut, ze pentsatzen nuen dragean, eta nire hobiak ziren dragerako egitea, pues, jo que sé, josi edo dantza, Bai. edo lo que sea, edo no sé qué, como dena da, como Dena da. hortara, ¿sabes? Bai. Eta ez da momentu bat, que diozu, Bai. Bai. too much. Bai, ez dezula amaitzen pentsatzeari, eta pentsamendu guztia, pero claro, sare zure jefe propio. Total. Eta orduan. Dana da peligrosa hor, bai. Bai. Eta gero ere bai da, nahi gertatzaitena, eta da zure azkenean esatet, bueno, ba, venga, ba, igual du, baino gero da, como, eske, euneko handi bada zureare, bai, orduan da, como, ai, Ja. Bai. nola itzali hori, Ja. porque guztiz itzaltzen bada, niri gertatu zait, bueno, korreosera noa, baino gero esatet, ostras. No, ni oso triste gongo nintzen. Hori da, osea, Bai. korreos, osea, en plan, dantzatuko etkasekin, osea, jo, No. voy caminando, Edo, osea, fan, Hori bat, baten un número musical. hori da, edo de repente astero hasiko egin nintzen, klase pare bat. bai, baino, No te klase cas- pare no te bat, vale, bai. Orduan hor dago, como, noiz bukatuko da, en plan, ba ez dakit.
Jubilazioan ez dakit. Izango dugu jubilazio hori. Bai, Izango bai, dugu, listo, ez, no? erantzuna da ez. Baina da betiko, trabaja de lo que te gusta y te dejará de gustar. Ja. Ja, baina ez da inbeste te dejará de gustar. Da Bueno, como... Beste bat, irakurri denik, te gustará menos. Hombre, hori bai, porque bihurtzen ¿Sabes? dezu lan bat. Orduan te gusta menos. Bai, eta duela gutxi egon nintzen elkarrizketa saio baten non etorri zen idazle bat, eta berasan una mujer espléndida, esaten gustoko dut idaztea, beti idazi dut munduko pasio izugarri Ke batekin. guai, ke Liburu hau envidia. idazten boten dituen 12 urte. Eta aurreko liburua idazten boten dituen 8 urtetani, baina emakume Maravilla. horrek bibe. Hori. Pues aberatsa zan. Ah. Orduan, norbaitek ez dituenean behar basikoak asetzeko Claro. beharra, intzik zuena con una pasión, Bai, una nahi duzuna. parsimonía, Osea, horrekin dezakezu... Aintzinako greziarrak bezala hori eskina baten botata comiendo uvas. Ja. Hola ingo nuke nik bai Idazten duzu filosofia. letra bat, da plan... Ja, hor dago beste temazo bat, zenbat artista diran aberatsa, guraso aberatsekin, bla, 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 bla. Bai. Dirua behar dalako Bai, sortzeko, bai. en fin. Ke Baina gainera, espalda. etengabe, osea, jendeak ez... Osea, jendeak, gure ez orokorra baino... Pues adibidez, obra bat sortzeko, show bat sortzeko, zenbat gastu, zenbat diru behar den, osea, eskin... Bueno, depende de lo cutre. Igual du, pero es que igual du, porque aunque sea kutrísimo ere, Bai, hor bai. badago diru gastu bat, Bai. que nondik ateratzen duzu. Diru eta denbora, Ordaintzen ez Diru eta denbora. Ordaintzen ez den prozesu guztia dela kontzeptuaren sormena, kontzeptuaren Total, pultzea, kontzeptuaren tal... Osea, jartzen maizu kronometro bat, te caes para atrás. Gabiz osea. pixka bat quejándonos de vicio, porque badau jendia korreosen lan egiten. Bai, Baina, bai. zuk aipatu dezulen gauza bat, eta nik hau asko azpimarratzen dut beti, badagoela, ez dut esan behar privilegio bat, baina badago gozotasun bat lan asalariatuan, zen sartzen naiz 8etan, irtetzen naiz 3etan, eta amaitu da. Amaitu da. Eta amaitu 3etatik ohera noan arte ez nago lanean, Hori da. eta como si se quema el Total, correos, total. berdin zait. Ja. Orduan, A ber, guk que- daukagu konpromezu bat gure lanarekiko, ze esan desun bezala, gure harimaren portzentai Bai. bat badago sortuta. Orduan, lan bat ukizian, on irtetzen zara, eta dituzu, Ja, badauka Que bere egia da, charma, que lan gehienak ez dira hola, ja. Porque da, sortzen Ja. atera barzara, baina berazit erdietan oraindik hor zaude, Baina izan edo beharko etxean zaude, lirateke. eta deitzen dizute, aizu, etorri zaitezke bihar, Bai, bai, osea, bai. como lako gozak ere badaude. que Eta estu- No, guk noski, noski. obra hau sortzerakoan pixkatorti joan da zen, nik ikuste ditu lagunak agian nere doblea irabazte dutela, eta haude super depresivas, porque no sé, ulertzen, osea, lanada Bai, bai. azkenean, Bai. eske jate izu, osea, eta igual oso jende gutxi dago, oso erlazio osasuntxua dakanak lanarekin ikuste. Eta gehienak dira, bera. Aberatxak hori izan behar nuen, Ja. super erraixa da, porque erlazio bat, edozein erlazio mundu honetan, modu honean planteatzeko lehenengo pasua da kentzea erditik dependentzia. Ja. Eta erlazio oso dependiente bat da denean zure sustentua. Orduan, Guztiz. lana egitea bizitzeko, pues ya empezamos mal. Baina, bueno, lana Jaiot. egiteaz aparte, Galdera bat. esan. Ah, zer esan, Esan. Ah, vale. Aipatu duzu korreos, hainbat aldiz. Ai, ama. Kamisetaren kolorak dira korreosenak aposta. Hombre, por supuesto. Bai, osea, obra da urdina eta horia posta. Me bai, encanta. osea, gure enpresa da... Eta korreosek ez zaituzte denunziatuko? Ba, espero, ez da inongo momentuan ez dugu korreos aipatu, Ah, vale. Eta gaina Ez ikusi dakazute dugu kolore enpresa- hauek, Bai. dira BM, osea, Bai. Michelin, oso Michelin, korporatiboak Lidl, dira bai. urdina eta... Ez dakatzute como Horia. enpresa fiktizio bat obraren barruan, en plan, Korreoak. korramonos. Bai. Ez, baino, Vale. bueno, apunto. Bai. No. Dirua beste nun baitetik sartzeko bai, zien beti daude idea. Oie, batean publizitate bat, total. no? Una Ai, promo. ama, espazio patrocinado, eta ez dantza garikiderekin. Total, total. Ba, batean da, como ez dugu lanik egin nahi, baina... Ikeako koloreak Justo diare, Ikean bai. egingo Ja, ja. nuke lan. Deitu, osea, gu super, vamos, open. Egon son oso guai, como ¿Ves? exposizio Bai, bat. eske, bai. En plan, como show egitea korreo zen. Baina, bueno, show honetaz aparte, zenik pasatu nahi dut ja beste lanetara. Bai. Lanaren Pasa. aparteko beste lanetara. Sare, coreógrafo de las estrellas. Orduan, hau ze moduz. Oso ondo. Gata las estrellas ani pentsatzen, en plan, Lady Gaga, bien no. No, Izaro, baina bai, bai. Izaro batez ere, Vale. bai. Egin dezu Izaroren azkenengo kontzertuaren como egituraren parte bastante Eta azkeneko sustancial bat. biraren guztia, Bai, bideoklipa. 0 de enero. Bai, kontzertu, 0 de enero, aroa. kontzertuaren kontzeptua, baina gero egin izan da, hori askotan. Hori da, eta nire uste zidan mordo ba. Zer Bai, izan da? ikusi zenuten zuzenean. Kontzeptua, Bai. ikusi nuen beken como sartu eta ireten eta sartu segeunden erdi beste gauza bat Ah, oso ondo. Baina ikusi nuen gauza bai zen eso interesgarria. Ah, zeiden diozu. Zeiden. Ikusi, jarri nire kamara? No, mesedez? ez egin promo. Jarri nire kamara? Ez egin mesedez? promorik. Vale. Ez que daukat Doa, Zeiden Nik- ikusi zenuten. Nik Bai. ez, osea, bai Ah, zeiden vale. eta gero azkenekoa. Ah, bale, azkenekoa. Mhm.
Ba oso guaia, bai, osea, niretzat, osea, beti eukieten amets bat izan da, ba hori, nire ametsa, osea, niretzat musika da, osea, lehenengo lerroan dagoen zerbait, osea, dantza garaikidea baino askoz lehenago, osea, pop musika niretzat da, como, wow. Eta segatik azaren musikaria orduan. Osea, nahiko nuke izan, bazuk esan dezuna, protagonista, baino ez. A ber, ez, dana ondo, baino, bai, izan da super guaia, inoiz nun uste izango, gainera Izaro, oza, karo, orain egon naiz autobusan pentsatzen, karo, eske, Izaro zetorzen limoietik, gitarra batekin zegoen hola. Hori fuertia da, Ta, karo, nik orain konsiente naiz, atera genunean, ekizita besteak, izan zuen rebuelo hori, eta esate, karo, eske zetorren tipa, oza, Izaro... Ba hori, horrela kantatzetik. Nien itzen hain fana, orduan... Letra kursibetan kantatzetik. Bai, total, eta eserita, eta metamorfosi horren parte izatea gustatu zait. Guai da, ez? Bai. Ekin sortu duzu elkarrekin rollo koreografiak eta estetika eta ideia guztia. Estetika eta guzti hori ja super itxita zeukan berak. Bai, ni gogoratzen naiz bere etxera jo nintzen eta erakutsizkian ja argazkiak, disko osoa, osea, jazekan full itxita. Vale. Eta oso argi. Ez duzu eraman zu eskutik Izaro esan ez, bale, esto es... Ez, gero bai, berak esan zinean bere ideia guztiak, bai ja koreografia guztian ikinun, eta ea berarekin zuzenean dantza aretoan geratu ginen, full bera eta biok, karo, berak etzun profesionalki dantza egin, ordu asko zartu genitun horretan. Osa, benetan ikasten bera eta bere gorputza eta dantzarekin kontaktua eta beretza guzti hori oso berria zen, izarditzea, osa, guzti hori. Pues que pasatzen como de 0 a 100, bai, ¿no? de 0 a 100. Koreografiak dira komplexuak, bai. Eta baude como batan gora eta bera, bai. Eta pentsatuta ere bai, berak egin, bai. Osa, denada como... Hori oso guai dago. Eta, karo, ez ginen ezagutzen. Ja. Eta izan da bai, baino izan zen oso konexio, oso ondo atera da. Izan ziteken kaos bat, Osa, berak zekan beldurra izateko, ostra, ber, honek ze sortzen duen. Eta nire beldurra zen, aber, honek ondo dantzatzen duen. Osa, Ja. Eta, karo, gero da, bat dantzatu, eta bi mikroarekin, ahotsa, osea da, pauso asko saltatu ditu disko bakar batekin. Claro. Eta oso ondo. Eta orduan prozesuan zehar ondo, bai. Ez da esan biaren plan malkeda, baina batzutan proiektu baten, artistak daukan proiektu baten bizioa, eta ez dut erabili nahi instrumental hitza, baina ajenoago den zerbait koreografia den bezala, egin behar dizula beste pertsona batek, en plan, ondo edo gaizki enkajatzeko, hainbat aukera daude. Zuk ikusi zenuena beretzat ongi sartu zen de primeras, berak zeukan bizioarekin. Euneko eun. Bale, que Osa, ez dut pasorik aldatu, bai, super ondo. Osa, eta berak ere, osa, jone harritzen ditun, berak zehargi zeukan posibleko zula egin, ez? Osa, lehenengo bileran igual, ez zen, nahiko nuke hau tanik zen, ostras, a ber posible. Gero, egin nahi dezuna, egin behar dezu. Egin behar dezu. Tipo, jarri eta egin. Claro, nik igual gure ote egin el Pino Puente, baina ezin dute egin. Por mucha gana que tenga. Eta gero, atera, kursal baten, euskalduna baten, milaka pertsonen aurrean, non erosi duten sarrera pentsatzen agian, ez dakit, ingo ezula gitarrita, eta repente aterazu, eta bai, guzti hori super ondo, osea, miretxin un pila bat momentu guzti horiek esaten, wow, osea, benetan nahi du hau egin, eta egiten du, eta bai, super guai. Que fuerte, bastante leyenda, musu bat hemendik, Izaro. Musu bat, Izaro. Irugarren aldiz utortzen zaren Etorri berriro, Izaro. Irugarren demoraldian, berriz. Zein da zure koreografia gogokoena? Izarorena? Egin duzuna. Jo, bai, guai xorieri, ez? Ez que fuerte da xorieri. Batez ere bai, osea, xorieri izan da tema bat aurten atera dena, orduan ja ezagutzen ginean, orduan ja izan da como second part, orduan ja como, vale, ezagut, venga, vamos a full, hartuko zaitut, gorazoaz, jarri dantzarian, osea, eukideu beste, bai, eman diogu beste denbora bat, bai, eta nik hori aukeratuko nuke. Ba, ez da bat ere aukeraketa txarra, egia ez. Eta zein izan da zaiena. Bai, koreografiak sortzeko edo ateratzeko. Zein da gutxien gustatzen zaizuna? Zein da gaizkien egin zuen? A ber, gutxien gustatzen dena ez, baino egia da, gutxien konektatzen detena da las llaves de tu casa. Ai, niri da besti bat gustatzen zidan asko. Baina, claro, no da mucha pia koreografia. Bai, como saltito horiek. Bai, hori eta garaikideagoa, osea, lirikoagoa ingenun bai. Osea, gutxiago konektatzen dut,
mezuare, osea, en plan, maitasuna, no sé qué, meni 14 urte noala ere mutiakin, eta a las llaves de tu casa, no sé qué, baina gero superpolita gatu zen desan, ostra, ke guai, eta gogoratzen ez bideoklipak grabatu genitun aste horretan, las llaves bukatu genuen rodatzeaz, eta anak esan zieten como, wow, osea, tipo, beren aio, ala, bitu. Ja, no, que bat batzutan igual que Bai, no, bai, nada, ja, Zure hori gozo da. personala, baina gero kanpotik bai. Osa, ni en plan, yo quiero activar, da bestea como, las llaves, oh, pues, Ja, ja, ja. bai, baina oso ondo, fuerte. bai, dena ondo. Norekin egingo zenuke zuk lan? Hori gero dator. Hori gero dator. No, egia da, baina, bueno, ja galtzen dio. Nori egingo zenioke koreografia bat, edo bira bateko Osa, koreografia. nori edo- ez. Albina Stardust. Albina, venga, nahezunean. Encantadísimo. Encantadísimo. Albina top 1, venga. Albina top 1, gero Beyoncé, Hori da. gero... Es que oye dana, osa, en plan, Ja. ere txikitako No, baina, jaiot, osa, hori da. danak, osa, en plan, Rihanna top 1, Beyoncé, Lady Gaga, imagínate. Ja, Osa, ja, ja. momentu honetan Dua Lipa, No, asko itxoa, zait. baina zuk hau esaten Eta duzu. adibidez, Euskal Herrian, osa, Bai. adibidez, gustatuko litzaiak Izarorekin gertatu zaidan beste sorpresa hauetakon bat. Ze Izaro, inoiz ez nuke esperoko adibidez Izarok dei bat jasotzea Izarorena, en plan de... Ja, orain bat batean, jo que se, Janus Lester izata como Adibidez, full coreo. osa hori, Bai, guai, izango nun potente. como, que guai, tío. Izango zen oso guai. O Baina- tipo, Laia Inciarte, que me flipa, ja. de repente como, igual zerbait darkagoa, tal, baina izango nun como, o sea, me encanta, izango como... Jendia mugirutan Bai, jartzea. Bai, bai, Ez bai. que Euskal Herrian asko komulgatzen dugu con la guitarrita. Bai, oraindik, Asko eramaten Bai. bai. Baina gero eta Esan beharko nuke. gehiago ikusten ari gara como beste gauza batzuk. ez? Aimar Zeta. Aimar Buah, Zeta, bai. Sakada. Bai. Total. Kainakai, Kainakai, bai. zuzenekoak dira. Osa, bai, badaude, baina egia da hori, gerez eta gehiago Bai. ikusten dala, pues hori bideokurrauak, fotografia, guzti hori, asko oso aberatsa da Euskal Herrian, baina oraindik bai falta da mugimendu, osa oraindik falta da, Bai, ze, prestigio asko mirua, dauka izan guitarrita. zen bai Mirua, koreografiakin. adibidez nik ikusete bai, de repente, Merina Gris, Bai. de repente, en plan, fantasia, baina de repente, hogei gorputzor, de repente, como, boom, ¿sabes? O sea, Ja. mila, incluso, imagínate, Sara Zozaia, da askoz lasaiagoa, de repente, bere pianoarekin, eta hori, egon daitezke, lau gorputz, super gauza guaia egit. O sea, ikustet, vamos, o sea, sako... Ja. Gorputz da termino teknikoa, me gusta mucho. Bai, gorputz, bai. Vale. Gorputz, antzari, lo que Galdetu sea. bat dizut gauza bat, ze, esan dugu superpozik zure txikitako bihotza beteko litzakela izugarri, orain ez orten bada Lady Gaga esatera koreografiatuko behar duzula urrengo turra. Oain, etorriko balitz, egongo zinateke prest, ze egon gara hitz egiten lanaren inguruan, eta dena eta tal, eta nina iz oraintxe bertan Estefani Germanota, eta dut, oye, un show de 4 horas y media con 50 bailarines, egingo jazu, Bai. el miércoles que viene. Osa, nik ikusi nun maiatzan Dua Lipa, Bai. Madrilen, da bukatu zen da esan nun. Tio, en plan, deitu rengo girak, osa, en plan... Osea, bai, Bai, presta osea, daude. noski, Lady Gaga, bai. Vale. Osea, igual de repente barko nun asistenta bat, no sé Claro. qué, baina eske Ah, dituzte, claro, osea, ja. dituzte ulertzen. Ja, egia Osea, da dazkazu ekipo baten bi- parte hori da, izatea, bi bai. asistenta, osea, ola itezu, 50 pertsonakin da, Ja, es que ja es queda guai, guai, osea, bai, en plan, bai. que cool, eta gu gaude hor Koordinazioarekin. 6 pertsonakin ola Dauko como ulertzen. elementu militar bat. Elementu Bai, militar bai, bat bai. ja dala virtuosoa. Bai. Osea, da bakarrik por mera cantidad. Batzutan esaten dugu asko gure artean, travesti baten tamaina dela elementu bat, ze lo bastante handia bazara jada ikaragarria egiten duzun dena, eta cuerpo de baile da pixka bat antzerakoa. Bai. Total. 50 pertsona bat diazuk esate duzuna, egin denok horrela. Eta ja, Bai. flipante. Tipo 50 pertsona, munduko argiztapen politena, Bai, munduko, bai, osea, en bai. plan, Yves Saint Loranen trajeak, osea, sana, Ja. ondo aterako da. Ja. Ondo aterako da. Bai, bai, bai. Ja, En pues plan, egia da. let's go. Eta orduan nola azaltzen duzu Katy Perry? Katy Perryren koreografiak ongi ateratzen dira. Ah, bai? Bai. Katy bai? Perry da, Tu, azkeneko turra guai dago. Bai? Osea, Utziko bai, dugu da. mesedez koreografoa hitz egiten? egia azkenengo turran ez dagola oso, ja azkenengo era hau, aro hau ez nago oso sartuta, baino bai, seguro onda dagola. Vale. Bera igual pertsonaki dago pixkat, Hori, kuku, baina... Barduan Baina konfunditu egin eszenografia, naiz. koreografia eta guai. Egia da, ni izan naizela oso... Osea, Terrorista. estrella danan jarraitzaia. Katy Perry da igual, bakarrentetako bat ez naizela oso jarraitzaia izan. Orduan ez eta inbeste Ja, kontrolatzen Katy Perry. Eta orokorrean, hau da, como galdera derrigorrezkoa, uste duzu baloratuta dagoela koreografoen edo dantzarien lana. Bai, hor sartu nahi dut en el protagonismo. Sí, baina ez dugu denbora askorik ja, baina Ja, bueno, ze denbora goiaz, ze denbora goiaz. pues 56 edo. Wow.
Oye, pues ya tesa eta dena. Igual kendu ez dakego jokua. Ez, no te libras. Lehenengo erantzun galderari. Uste da zu ongi baloratuta dago. A ber, erantzuna ez, noski ez. Ez. Baina ez dago, eta agian, pues, Lady Gaga eta guztien koreografoa, inkluso, esango nuke, baiet, ze behintzat seguru dakala soldata hon bat, baina ibez juten bagea, pues, dantza garaiki dira, kompainia xumetara, hemen Espainian gertatzen dena, pues, dana gera, oza, 1.000 euro irabazten baitugu eskerrik asko. Zein izango zenuke dela pausu bat norabide egokian, maila lokal batean? Zer egin dezakegu adibidez guk, dantzari batzuk kontratatzen ditugunean hobeak izateko? Zuek pertsonalki. Osea, gehiago ordaindu. Hori da dagoen arazo bakarra edo beste gauza gehiago daude. Osea, nik uste edo instituzionalki edo ez daki. A ber, lehenengo gauza nik uste jendea ezi, osea, eskolak, osea, txikitatik dantza eskoletan egotean. Nire ustez, batez ere jakinduria egoteko gorputzarekiko, osea, gojuten gara institutotara, 13 urtekoa, eta esaten dugu, jo, dantzaria naiz, koreografoa hemen bizi naiz, ondatik bizi naiz, eta behiratzen digute, como, tipo, benetan. Eta gero ikuste izute dantzatzen, da, osea, ikuste zu begitan esateutela, como, jo, lana ikusteute, eta, osea, doi kontserbatorioa, osea, kontserbatorioan egon naiz, osea, urtea, osea, karrerak ditut, osea, ezke dago. Arte forma formal bat, bai. Osea, forman egon, osea, da, como, orduan, nik uste batez ere hori, jakinduria hori, eta eziketa eskoletan. Eta industria? Eta industrian, pues, ordaindu. Eta ez dakazunean da, proiektu txikiak deanean, eta laguntasuna dagonean, obviamente, danakin dugu lana diru gabe, baino geroia dagonean dirua, rollo, en plan, telebista batetik deitzei zute, ez dakizeiteko, mesedez. Norrakaneiz. Mesedez, osea, rollo. Mundu osuak nahi ditu dantzariak, inork ez ditu nahi dantzariak ordaindu. Hori da. Eta ez da ulertzen ze garrantzitsua den show baterako. Oso erraz ulertzen da, ikusi edo zein show dantzari gabe. Ja, bai. Sí, pero ala ere, jendea igual zaio, osea. Jendea igual zaio. Ja, hori egia da. Baina, bueno, egingo dugu jolas bat. Guazte jolasarekin? Lehenengo dugu galderak jolasekoak, eta gero egingo dugu tesa. Hori da. Vale. Tesa Mosfer. Bat. Nahi duzuna. Eta eman guri, ezin duzu ikusi. Eta guazen galderekin, 6ak ongi egiten baituzu, sari bat izango duzu, bertzenaz zigor bat izango duzu. Bat, bi, eta iru. Iru, denbora. Ai, zer dago Gorbeiako gailurretan? Ermita bat, gurutze handi bat edo trikuarri bat? Ermita bat. Ez, gurutze handi bat. Ah, toma, por saco. Gaina, en plan, errezazan hori, ez? Osa, suena como a mierda. Beti dagoena, gailurrean, bai. 1978ko abenduan hil zuten Argala, etako buruzagia. Baina zein ziren haren izen deiturak? A. Txomin Iturbe. B. Jose Miguel Beñaran. D. Juan José Echave. Tinton. B. Oso ongi, Jose Miguel Beñaran, bai. Oye, hijo. No sé, Txomin, etako buruzagia Txomin. Josemi, zen. Bai. Zer antolatu zuen Derioko apaiztegiak 1970ean? A. Nazioarteko Teologia Kongresua. Claro. B. Frankoren eta Leizaolaren arteko bilera bat. Edo D. Lehen udako euskal ikastaroak. C. Oso ongi, lehen udako euskal ikastaroak. Bi bat, zoa. Urrengo galdera, zenbat bokal ditu zubererak? Zuberera hitzak? Zenbat bokal ditu zubererak? A, 5, B, 4, D, 6. 6. Oso ongi, A, E, I, O, U eta U. Zein urtetan... Ia da, Vale. Bai, que soy lingüista. Ah, vale. Zein urtetan argitartu zuen Angel Lertxundik 8 petxe novela. 1975ean, 84ean edo 87ean. Oso ondo tebiko hitzak emaita. B. 84ean, oso ongi! Baina duzu bat bakarrik, leyenda. Zein da Turreko Alpe d'Huez mendi etapa ospetsua irabazi duen euskal txirrindulari bakarra? A. Merino Lejarreta. B. Francisco Galdós. D. Fede Echave. A. Fede Echave. Bueno, kirolada igual, o sea, kirolada igual. No, que super ondo egin da. Bastante ondo, Me encanta. Kirola, gora arte, baloratu bar dira dantzariak, no sé, gora, kirola. Artea da. Kirola bullying. Baina lip. Ai, bueno, bigatik ez duz irabazi. Gainera kirola ez dago irabazi. batera invisibilizatuta, que se caien. Eskerrak ez duzula irabazi, ez du. Ja. Baina... Egia esan, orain egingo dugu Ba, flop bastante kulturako. ondo, que bien. Ai, oso, oso. lau. Zo urduri etorri da jaiotza. Ja, o sea. Bega, guazten ja azkarazkar Perfeccionista. testarekin eta bukatzen dugu gaurko
atala. Lola! Erreferente bat. Rihanna. Metele. Pop kulturako momentu bat. Madonna, Britney, Christina Aguilera, MTV. Yes. Sare como bosgarden pertsona hori zaten duen. Bai, Es que egia da, oso influentia da, bai. Kulturaren momentu bat, el 11S, gente asko extraño da. Ta gaino, seguro, guda badakiguan, seguro, norbait dagoela ikusten esadura, ze momentu da hori? Bai, Y ¿cómo puede ser? Bilatu Googleen. Bilatu. Oso momentu bonita da. Pelikula bat. Xavier Dolanen Mami. Vale. Metele. Disko bat. Rihanna Anti. Dena. Telesail bat. Euforia. Vale. Seguro beste bosgarren pertsona naizela, ez? Ez dut esan. Vale. Gorrotatzen duzun norbait. Hori super, ez dakit. Ba, dakizu. Bai, es que No ez da- vengas de Kiki. No, esa te lo Eta gero juro. ez gorrotatu. Ja, Hitler. Ui, posible fraudeari da deitzen. es que benetan gorroto, es que ez da, esan bat, es que ez da. Edo gorrotoa ez bada oso indiferentzia txungo bat. Indiferentzia txungo. Bai. Boa, venga, indiferentzia txungo, Bai. esangoet gauza bat, Esan? Rosarianen looks. Ba, total, oso ongi. Nundago. Oso ongi. Bai, no? Ni naiz bastante gorrotatzaile, Ni bai. Venga, ba. hater naiz, oza, Bai. zero interés. Sartu barun Rosalia, es el momento, pues, Bai. un poquito de hate, Quien venga. pudiera. Norekin egon zeneke kolaborazio bat, hau esan duzu, baina beste Rosalía! Te imag- a Rosalia deitu, o sea, en plan, deitu, Fan. deitu, Fan. o sea. Urrengo diskoa da Belzebú. Zuk koreografiatzen duzu. A ver, superfana naiz Rosaliana, baino, en plan, jode, Ni be bai. penita, Eta artista pixkat. on bat O dela super, uste dut. en plan, onena, Pues onena zea, Pues baino. espija y reza. Bai. Pues ya está. Kolaborazioa, pues, handitut hori edanekin, osea, Albina bai. Estarda. Lady Gaga deitu presna, Venga, ba. eta Albina top one. Oso ¿Te imaginas Lady Gaga deitu eta rollo? Es que Albina, es que Albina, vale, me encantaría. si retrasas el tour, Nabil egiten gure Nafarroako bira. hori da, ba, beitu, ze ondo. Norekin ez zenuke ingo kolaboraziorik. Jende pila batekin. Esan bat. A ber, supererre zaitez ez esatea. Vale. Osea, mitiko jendeak zatuela, jo, ez dakit ez esaten. Supererreza. Ala, niri me mejor. cuesta, Nahi zero. La mejor. Bai. Niriko Osea, esaten zaiz, baina por pobreza, no por borde. Ja, baina, bueno, gero pentsatzen, jo, a ber, ez que ez naiz aberastuko ere bai honetatik, Ja. baina, osea, ordun, ba, gauza askorekin, gauza asko, ez dakit. Esan bat. Zabitz pentsatzen batean gutxienez. Orduan, esan, hau txaltuan, eta jazta. Ez dakit, te lo juro. Zer zan galdera? Norekin ez zenuke ingo kolaboraziorik. Leno zerbait pentsatu, baina aztu, ez dakit, eske jende asko. Eso es amabilidad. Zein izan aitek, ez dakit. Ez dakit. Jo que se... Euskau boi. No. Botatzen diot mierda mordo bat azken bola honetan, maite zaitut maitea. Ja, gaixoa. Bueno, Jende Vale, asko, urrengo asko, galdera, venga, ba. urrengo Norekin ingo galdera. zenuke borroka la velada del año. Metele. Hori ez dakit, no, osea, borroka da ni bere kontra. Bai. Es que ez da, osea, zero kontrol la bera del año. Da boxeo. Osea, da, Ni ez da bere como borroka kontra. zikin bat, da como borroka garbi deportiba bat. Boxeo bat. Boxeo. Quien gana hostias. Wow. Tintorin. Zure bikotarekin. por Venga, Zure Xavier bikotarekin. Mujica, en plan, Osa Mujica, Vale. baina Ba, bela. Osa versus Eta Mori. nork irabaziko luke? Xavier, Bai. nik uste, bai. Ah, pues guai. Gizonagoa da, ni baina uste, irabaziko, bai. Movida. Movida. Eta azkeniko galdera bukatu behar dugula, ja. Ze reality show irabaziko zenuke? Hombre. Fama bai, claro. Ez, Operación ez. Triunfo. Nik nahi dut Operación Triunfo. Eta zera Porque, bezako o sea, zenuke? total, en plan, pues, no, ikusten zue guaingoa? Ja, Guillo. El rollo Guillo. Ja. Si, es que ez du ondo abeste, no sesan nahi, no? Baino amabi Full urte coreo eta dituzue. ya está. Coreo, o sea, tema danak rollo, coreo, Pum, pum. coreo, ya. Baina es que porque en es un plan. gay guapo eta amabi urte ditu eta jendeak nahi Bueno, bueno, bai, ikustea claro, bere gorputza ja. izar dituta mugiruta. Pues baina, ni bueno, sartuko nintzen egia da. 18 urterekin, o sea, ya es como, Bai. ez baino 18 Ja. urterekin, pues Beti- tal, eta venga, Bai. fullote. Beti harritzen nau, oten badagoela arau ez idatzi bat, zeberes kastina egin dezake inorrek. Ja. Baina, zuk uste duzu berrogeta urterekin. Edo nor, Osea, ez nabil zaten. Ja. Baina, en plan, zuk uste duzu berrogeta urterekin norbait egiten badu kastina, aunque sea Susan Boyle, utziko dutela sartzen akademia Ez, ez, horretan. Ez. Hombre, baina helburua da ere como... Bueno, Ja. principios artista ez zain formatuak edo hartzea, no? Suposatzen da, adin batekin ja como que... Susan Boyle. Ja, baina Sí, kuriosa da, 28 Bai, urteko bai. jendea dagoela, eta da, como, zarrak Bai, sentitzen bai, dira, bai, ja. Teiu. Teiu. Hogeita da, como- zortzitekoak dira las geriátricas. Bai. Bai. Tipo, la madre del realismo, a ver, 28 ditu, o sea,
Ba, bueno, ja margara bukatzen, mila esker gozkala bat jaiotzagatik. esan da zizatea, berdin. benetan. Eta mila esker gure ikusentzule guztiei horregoteagatik beste behin jarraitu Flop Kultura entzuten, eta... Utzi iduzkinak. Eta abenduaren 8an eguerdiko ordu batetan Durango egongo gara, Itxaro Borda eta Imartzetarekin musutxu. Horixe bera. A kaskarla. Got nothing on